Oraingo bideo honetan, domeinua eta hostinga zelan lortu ikasiko dugu. Gure domeinua eta hostinga lortzeko, lehenengo izena eman beharko dugu lehiaketan. Hortarako, Kaixo Munduko webgunera sartuko gara, eta bertan izena emango dugu. Pantaila honetan gure datu guztiak beteko ditugu. Behin datuak beteta, email bat iritsiko zaigu harremanetarako jarri dugun helbide elektronikora. Datu horiek gure proiektua Kaixo Mundua webgunera igotzeko balio izango digu. Denbora bat pasa ondoren, beste email bat jasoko dugu Dina Hostingeko kode batekin. Hemen gure domeinua eta hostinga lortuko ditugu. Orrialde honetan, izena eman beharko dugu berriak bagara. Beraz, zuetako baten izenean bete hutsune denak. Lehenengo bi hutsunetan jaso dugun kodea jarriko dugu, eta beste aldean guk nahi dugun domeinuaren izena. Gogoratu, .eus jarri beharko duzuela izenaren amaieran. Behin datu guztiak beteta dituzuela, bidali botoiari egingo diogu klik, eta 24 ordu pasa eta gero gure hosting eta domeinua aktibatuta izango dira. Gainera, beste email bat jasoko dugu gure Dina Hostingeko erabiltzailea eta pasahitza zehazten. Prozesu guzti hau egin eta gero, zuen domeinu eta hostinga izango duzue prest.